momentuz ez ditut helburuak jarri. Uste dudalako, ba, bueno, nola baiteko momentua bizi behar dudala, ez dudala gehiegizko helburuak jarri behar. Hortaz, ba, bueno, nire xede nagusia bertan egotea izan da urte osoan, eta momentuz ez ditut zera, helmuga gehiago jarri. Entrenamenduetan egin dituzu mugimendu berdinak egite dituzu, nahiko lasterketa mekanikoa da. Orduan, ba, 13 segundo hoietan ez duzu ezer berezirik pentsatzen. Psikologikoki egin beharreko lanak egin ditugu, uste dugulako, ba, bueno, ba, helburu hain garrantzitsua izan da, nola baiteko prestaketa bat egin behar dela baita zentzu psikologikoan. Konfiantza nire ganako eta baita ba, bueno, nire eremuarekiko konfiantza indartzea, jakitea, ba, bueno, orain arte egin dugun lana, ba, optimoa izan dela eta bere fruituak ematen ari dituela momentu hauetan. Orduan, batez ere konfiantza zentzutan. Tagako zehatz bat izan, orokorrean nik uste behar bezalako eremu batean egon naizena entrenatzen, familia eta lagunen babesa izan duela prozesu guzti honetan, eta nik uste hori izan dela nahiko klabe. Lasaitasuna izan dela, helburu horiek betetzeko prozesuan konfiantza izatea, baita nire entrenatzailearen lanan sinestea, eta orokorrean lasaitasuna mantentzea momentu horotan.